Odolezko gorputzak gara. Gorbelezko gorputzak, olatuzkoak. Ibaiak dauzkagu azalean. Txoriak eta arrainak barruan. Naturaren izenean kendu izan digute hitza eta plazera. Natura argudiatuta nahi izan gaituzte etzanak, Otzanak. amak. Odolezko gorputzak gara. Gorbelezko gorputzak, olatuzkoak. Natura gara. Bera bezain basati eta libreak. Gurekin dago ilargia. Pentsa honun, martxoa begira, zeo zeitea emakumeen ingurun. Eta, pentsa honun, emakumeen gaia hartzeaz gain, niretzako oso garrantzitsu dian bi elementu hartuko nitula, emakumea eta natura. Eta, bi elementu garrantzitsu horiek hartu nitun, uste telako, diala mundu hontan ezinbesteko, ez garrantzitsuk, ezinbesteko bi elementu, eta, indituten bidai desberdinetan zehar, ikusi detelako, bai bata eta bai bestea, askotan ez diala errespetatuk, eta ez da zainduk. Orduan, nahi nunin pixkat, ez dakit, omenalditxo bat bezala, martxora begira, eta hoxe, hasi nintzen ilustrazioak eta momentu bat iritsi izan, esan nula, gustauko zitzaiten igual beste norbaitekin kolaborazio bat itea eta hitza jartzea beste norbaitek, eta maiangan pentsau nu, artista badalako. Eta proposau nion parte hartu nahizun, eta izan da niretzako gozada bat, zen nineuken burun ideia ez, natura eta emakumea, eta nire ideia guztik, pasatzen nion nire ilustrazio bat, eta berak bueltatze zian testua eta esaten zian zemo, eta superrondo. Eta orduan izan da, pixkat, notau duela kriston konexioa bion arten, eta gozada bat izan da niretzako. Eta gero baina etela eskertu pila bat, hemen daude batzuk, baina eskaudiet, Etiopiatik bueltau nintzenen, bai behar nitula retratatzeko pertsona desberdinak, emakume desberdinak, eta eskaudiet pertsona batzui bereziki, niretzako oso berezidian emakume desberdinei, eta arrazoi bategatiko bestegatikan hemen daudenak, nahi nun horreotea. Eta hoxe, eta pixkat urdurina, uste notatzen da. Eta baina maiai pasako jot, nondik sortu don behak testua, eta hori dana esplikatzeko. Maitek esan duen bezala, nik marrazki batzuk ikusitan itun, ze Maitek inala pasatzen zizkin, eta nahi kristonak iruditzen zitzaizkidan, eta bestei gabe, esaten nion kristona, eta komentau zinen testua jartzea, esan nion baietz, eta ilusioz hartu non, eta pixkat hasieran ez nekin nondik jo, eta esplikauko izuet nola initun edo, zeatik atera dia nola, eta ez beste modu batea, Nikola uste behintzat ez. Alde batetikan, berak komentatzen zidan gaia, natura eta emakumean arteko lotura marrazkiek adierazten dute eta saiatu nintzen hori mantentzen, eta era beren, eman nion aukeran ere burui, ikusteko emakume guzti hauen aurpegik, espresiok eta entzuteko. Abertze transmititzen ziaten, eta horrekin gehien egin da egon da. Gero aukera honon zerbait motza izan barzala kontura honintzen, orduan erabaki non kopla egitunaren egitea, eta hasierako zatian naturan inguruko elementuk aipatzen ditut, batzutan marrazkin daudenak eta beste batzutan marrazkiak iradoki ditzakenak, eta gero ja bigarren zatin mezua, eta mezua emakume horrek transmititzen didanarekiko nik esaten didan zerbait, edo ikusleak esaten dion zerbait
agertzen da. Eta hori ez den nik asmau, ze poesia japoniarren eta hola egiten dute askotan hola, lehenengo naturako elementuk eta gero mezua edo ez. Eta gero gero Maitekin elkarlan handia onda, ze askotan igual ni ataskatzen nintzen edo hola, eta orduan laguntza eskatzen nion, pista bat ematezin, berak nola ikusten zuen, eta orduan hartu eman horretatik sortu da, eta nik oso ondo pasadet egia esan. Asi que, eskertzen diot baita lan hau elkarrekin egin izatea. Eta hori, eta beste gabe, zakit zer gehiago gehitzeko? Zakit, igual pixkat bai konta hau, ilustrazioak diala, gero hor dauzken laminak, eta aurpegik dia retratauta danak arkatzez, eta gero dauden beste elementu, naturako elementuk, ostoketa dia beste lamina baten akuarelaz edo beste material batzukin indakok, eta gero hori dana hartzen dut eta digitalizau iten dut, eta hoxe, Photoshopakin iten dut montajea, eta hau denak dia laminak imprimituta. Orduan, aurpegik dauzkat alde batetik, landarek beste batetik, eta beste gauza batzuk, dia simplemente adibidez hemengo gauza horiek Photoshopakin marraztutakok. Eta hola da da, sin más azaltzeko. Baina, entzun da. Baina,